Geube bagara itsasoa. Eta zein da zuen beharra? Guria da, purtuta datorren saria konpondu, zuluak eta konpondu, aberizak eta batzutan sare zatizak eta galdu txenda bez itxasuan, segun ze hori. Barriztu eta da gero neguan, bapora geldiri daunian, 3 hilabete geldirik egoten dira. Eta orduan deitzen dut zauna neguko biharrak, pizkat manteni du edo ikusi, zatizarrak endu, barriztu pizkatxu bat, neguko konponketak, Uda barrizan ez dagoten temporarik horre gauzak etxeko. Uda barrizan izan berda apurtzen badabe, aldanik harinen konpondu eta itxasora bialdu. Momentukoa konpondu, ez da? Hori da. Behar horretan, beti andraskoak ibili dira. Hemen bermion bai, danak andraskuk. Danak andraskuk. Eta eurek sarek eta trainek eta egin bere zeuek iten izan dozuez? Bai, gure erropie txilez, teli dakatzu, da zuk, homo bizazu modelu ez zeuk. On, por ejemplo, ekarten da beia, ein ja, praktikamente, beruna eta kortxua enbarik ekarten dabe, baina beste ustiz. Baina orduan etxen genduan, etorte zirian berrotamar metroko piezak. Ekarte bezet, berrotamar metroko piezak, zabalera lako. Da gero, hartzen genduan andrabakotxak hartze bat, pieza bat, beste pieza bat, eta juten ginean etxen, amaitu hartia. Karo, lehenko sari petxikinau zirian, asko petxikinau, honek itzalatira, ez? Hone ekarteko nabe atzo ibili zirian ekarten da, eta kamioian ekarten dabe, eta lehen iguale 3 gizonek lepuan, baina egin bai, honek... Eurek behin... Hone lehen edo zerretxe ben, honek handu. Hori bere asko aldatuko zan, ez da zu hasi zinenetik eta gaur egunera, euren trainen eta sareen materialak, ez da? Bai, gu hasi ginean danazan algo doi. Eta gaina zan algo doi zurixe. Damen ondarrun eguan tintxaleko, maino zan, tintxate bana. Dorduan ekarten genuen, deberak emotetzan kolori marroi. Zurixak izan eran, tintxi monbiakuen gorputze hartzeko eta arixi zerreteko. Geroko etorri izan, nailona. Etorri izan. Eta onda kasuz arixa, ikusgarresak etizenak. Da gaur daz, trenata kasuz, harina, korapillo baikuk. Zeuk esan dozu, hau ofizioa dala eta ikizin behar dala, baina hau ez da lehenengo bietan ikasten. Ez, niri neure amak etxin zukaldin erakutzin doztan. Ekarri, aposati eder batzuk, etxin erakutzi horratza batzen lehenengo, horratza batzen. Da gerokun amak ebai, maiardika, maiabi, goitxi bera, eta etxin geldike, apurka. Gerokun taldin sartu gineanin, eudak andereinuk erakutzi, abolan etxen da, hau bestelan etxen da, honei olanik agarratengako, honei bestelanik egitengako. Olanik jungaz, geldike danok alkarrei laguntzen, da gerokun ja profesional moru jarri. Gero sare ginetako gauza bat, ez tozu sekula ikasten. Eta zer esan gure dago ez tozula sekula ikasten? Sekul ez da torrelako zulo bat bardina. Orduan beti ikasten? Beti ikasten mediku moru, beti ikasten da beti kalkulaten. Etxera joan da beti kalkulaten, beti ezoz kalkulaten. Da gero, arrisko handia dauko, hemen ditxeri jan berda da, malau gizonek, hemen ditxeri jan berda be. Orduan ezin jozu, erroretxu bat ezin jozu egin. Aberian dizadanian, igual apurtu dabe, ez dakiz, 20 metro igual. Hori tarrata dia esaten jako honek zelan inoiz jertzia betxo zugal batzutan holan apurtzen da, ez? Da hori dana, gero, ataraten da benian traina portura, horre zen dozu, karo, soiaz bila, hasieria ikusten dozu, hemen, hasieria eta zeu soiaz lotzen, hau nadoia, eta gero berak niri jubilada batek izate guztan, orduan aktiba, neu ikasten eguan nian, eneban atrapaten, zelan, eta
azarratu txenitzen esate uztan, berak engotzu berba. Txun pizkat. Badal, eta nau etxen berbarik, baitere esaten zaren, nau etxen. Talako baten, kontuatu nintzen zelan dan, nundi nora doian da hori zen da. Baitere berbain jau. Justo zu, zelan etxutzen berba ba. Eta orduan zelan izaten zen? Txalupa bakotzak eukan bere konpontzaile kuadrilatxua edo zuek taldean egiten zen duen behar, zelan antolatuten zen beharra? Bueno, etxe bakotxin, bajurako izan da, adibidez, beti guazen traine konpontzailik etxe bakotxin 2 ero, 3 ero, 4. Gehi aparte, emoten gentzan laguntasune beste txalopa guztiai. Baina gero kundanok etxe genuen geure bakotxeko lanak bukatutakun, alkarrei laguntasun emon. Da ba guazen adibidez beste batzuk, bakarrik lan hori etxe benak. De beti guazenak libre guazenak, baina danok alkarreaz. Orduan, epoka horretan, txalopa asko eguazen guazi gineanin, eta orduan eguazen bat taldik. Ze talde bakotxin andereño bioten diz. Bestiai lana ipintxeko, lana emoteko, da besti paino, bizkaketxua ulertze benak eta biharra ipintxe benak. 13 urte azazi, da 18 urterako ja esan etxene sota patroinatzeko, zatre jefinatzeko. Jefi izaz usatzen zan, gero esatzen gaztik eta usandri, hemen esaten du, bazaritak hori usandri. Hori da arduradune, ez da? Bai, arduradune, enkargada bat fabrikek usatzen ez, bardin. Bai, zeuk organize, biharra zeuk organize, duzenak orduek eta zeuk organize dana. Ni hasi nahi txenin berrota zazpizien, esan diz bostu zandra. Baina akabuen, dandanak akabadiz da neurotu nahi. Azkaneko 6 edo 8 beturtien, neurotu nahi danak. Zer zara usandra bakarra? Bai, bakarra, bai. Claro, ze orduan, grupo bakotzean zenbet egoten zinen? Unoko notro igualongo baina 120 lagunde betanera, Eta zuek behar non indozue? Bueno, beti hau lan hau izan da kanpunetxeko. Kanpunetxeko lana izan da. Eta orduan txalopa asko honeran, askotan egotezin, trenak, igual arrain boltzan zati bat eukana preminietxeko. Orduan, batelin hartu eta juten ginen txalopa barrure. Eta orduan guken izan dugu txalopa barrun, moia gainin beti adibidez euski beruon, eurixeon, hotza egon, eta gerokun negun etxen gendu zen, konponketak bodega barrutan. Etxen gendun, baina general, beti kanpun, moia gainin. Amintxe ontxega zemorun. Eta umedadetzan biharrian, saria bustitxata, umedadetzan biharrian, onako eguzkizia eta azpizan ipini, karro azpizetan da, euritzan da, karro azpizetan ipinita, kauz josin bihar, alan edo holan. Eguzki zein euri, ez da? Hori da, zein aixe, zein... Da ganera lehen, erropa egokiripe, zon behintzat, erropa egokizego daukazu, ez, Guardasolak, holanik ere eukiken gendu zen guardasolak, holanik guardasola. Guardasola, da zaren, guardasola, holan txerik, sujeta eta guardasola, da zaren. Eta bero handiena egon? Bero handize eguanin, aguanten bihar, hotze eguanin bebai. Zeukoan erroparik eta periodiku pintxen genduan, barroko partian, aixia kentzeko. Gu hasi gineanin adibidez, prakak orduntxe sortute banaka batzuk. Zegu bestelanik ebiltzen genduzen leotarduk, mendiko botak, lehenako mendiko botak, narrozko botak, eta gerokunaren gainetik, erropi, amantala, beti ibili izan dugu, amantalak arropa etxen daue beti, gorputze, eta gerokun hemendik goitxik, beti asko, lan asko jertzak, eta 3 puntako mantoi. Ze lehenengo guke, ekuik gendun da, eperdiaz pila zan, Elixan belauniko parate ginen antxina eta minbresko horreko oteziri ekuitxe bere zilak. Aixen ekuitzen gendun, anoko ze zatitxu bakar, daretzen ganian oten ginean. Lehenengo eta. Gero, bankilo bat ere joan, gero engenduan bankiloak. Gero geldika, gorazka, eta honekin, ez duzu pentsaten biharrian zauzenik, Zentzu horretan askoz bere erosoa da beharra, ez da? Asko be bai, hau ez da biharra. Zeintzuk dire zuen beharrerako behar dozu esan tresnak? Lehenengo amantala.
amantal urdine. Zehatxik amantala. Amantal urdine izan eran, zuk trenei pintzen dozunin esku, barrun komenigatzu zerbait inun eukitzi ikusteko. Eta gerokun artaixak eta horratza. Gerokun gantxon bat edo beste segun nuntza zen, trene eutzitzeko, baina artaixak eta horratza. Ari eder bat, eta listo. Dirua be, nire lehenko ibarazin ebana 50 zentimo, zan? Hori zen zure lehenengo soldata. Soldata. Gero pesetia. Papelesko pesetia. Orduke gu kobra izan dau beti, jarri gazen lanin, orduke. Ordun, hause diru hau. Lanun bat eta domeketan, beste diro bat. Eta orduke beti izan du. Bizitza guztin, ontxe erretirarte orduke. Eta beste gauza bat oso importanti eta lan honi jente askok zelanik atzeen jaben. Larun bata izan, igandea izan, aste santuk izan, herriko jasak izan, lana bara lanea, Ez da, ez da naiketara jumbinata ona jumbinata. Ez. Ez da liorreko azien dimorun. Ero liorreko lana morun, hau ez da. Zapatute, kalentaxute, angute, hemen ez da kalentaxue, gaportutako, da lana, lapurtzen ez danin, etxin. Claro, momentu honetan Lekitzon txalupa bakarra dago. Hori da, bakarra eta sarin bakarra neu, ez? Ja, bestia jubilazirian, eta ofizial bentsat, aktiboan da neu. No, aquí en Bermeo quedan muy poquitas herederas, no hay trabajo. Estamos un grupo de unas 5 personas. Aquí en Bermeo en realidad se reparan pocas redes, pocas redes. Es el salir del paso y hoy en día, pero yo creo que en todos los barcos, mucho trabajo de ese lo hacen los hombres. Momentu honetan ondarrun, sare konpontzailerik ez dago. Ez. Eta hemengoak zelan konpontzen dire, ze, klaro, hemengo sareak eta konpondu beharra egongo da, ez da? Bajuten di, ero horixoa, ero getaxa eruten da bezari. Arronaz, hoxe ikasi neban, da arro eta pozik enjolana, peni moten doztana da bakarrik. Gure herrixarez gehatzi, baten bat. Baina hau bukatu dut, ja mentalizaminaz, amentxe amatxuko dana. Urrengo baten zetorriko etorkinin, bueno, ez dakio.